Ikurriñaren omenaldi hau? Bueno, Ikurriñaren omenaldia neskek eta bluseka antolatzen dute eta Algaratzan taldea parte hartzen dugu. Egiten dugu ikuskizun bat eta gero ematen diogu ikurriña bat elkarte beti, pertsona bati, neskek eta blusek aukeratzen dutenei. Eta urtengoa, zen da? Eskerrik asko opariarengatik eta zorionak bide batez. Zeini eskainiko diozu hau? Alabez eta Baskoniako zale guztiei posible egin dutela guk gaur sari hauek irabaztea. Ezo, hau ospatu beharra dago, nola ospatuko dezu? Oso ondo. Txosnetan jarriko gu hau eta gure txosna askoz politagoa izango da. Zer suposatzen du zuretzat horrelako egun bat, Ikurriñaren omenaldia Andra Marizuriaren egunean? Guretzako da, egun hau da oso garrantzitsua. Algarantza taldea egiten dugu dantza asko leku guztietan, baina gaur da gure eguna. Urte osoan gaude lanean eta hori orain antze baten da. Emozioa, azkenean zure hiriburuko jaiak dira eta azkenean itxaroten ari zea urte osoa janzteko eta kuadriakun disfrutatzeko. Zema jantzi aldaketa dauzkazute aktuazio bakoitzean? 2 ala 3, segun. Eta zer jantziko duzu? Ingo dugu Arabako dantza bat lezea eta jantziko dugu Arabako jantzia. Bueno, hau, sekulako striptiza da, garai batean nola komplikatzen ziren gauzak, Noski, bai, etxbeitu nola gabiltza orain. Ligero eta guzti, ea ba, hortxe. Tope sexy da, Bueno, ni nago. Eta nola egiten dezute horren azkar aldatzeko? Praktika. Aktuazio asko egin eta prisak ibili beti. Bueno, eta laguntzare bai, ez da? Bai, laguntza behar da bestela. Eskakizun berez bat daukat. Bota. Urkok eta Jaskik dantza egin dezatela. Zuzenean? Bai. Bale, hitza ematen dizut. Urko eta Jaski, aurrera!